Bale, eskerrik asko Iñaki. Eta bueno, eskerrik asko zuei guzti horrelako euraldiarekin ona etortzeagatik. Oso ulertzeko alitzateke ez etortzea. Bueno, Iñakik kontatu digu pixka bat, zer egingo genuen ze argazki eskaxeak ene. Doneri, nirea bentsat. Iñakik esan du, pixka bat gaur kultura zarituko gara, eta horretarako hemen ditugu gurekin, Irantzu Lekue, gasteiztarra, disiplina anitzeko artista garaikidea eta kultura aktivista. Eta bueno, bere lanak gizartearen kontzientziazioa bilatzen du, hainbat teknika eta estiloren bidez, hainbat gai jorratu ditu, memoria, rasismoa, emakumearen egoera, aldaketa klimatikoa ere, bera, eta horrelako kontuak. Pintura abstraktua eta figuratiboa landu ditu, baina baita argazkigintza, eskultura kontzeptuala, instalazio artistikoak, bideoartea eta muralismoa behar bada, muralismoan asko ezagutzen dugu, oso ikusgarria izaten direlako, eta gainera oso kolaboratiboak ere izaten direlako, eta hilde horretan, argia ere sortu zuen, argia sorgunea, Judimendin, Galeria Zaragoko gune bat, arte adierazpide ezberdinetako sorkuntza ardatz duena. Korrekto? Bai. Miren Narbaiza, Eibarrekoa, ikasketaz kazetaria den arren aspaldi dabil musikan murgilduta. Napoka Hiria bikotearekin hasi zuen ibilbidea eta ondoren etorri ziren Perlak, Dual Split, Drumcopters eta Joseba Belenuar taldeak. 2017an ekin zion bakarkako bideari Mize, Maiz, Olaxe, ez? Zabal ikusten duzu. Proiektuarekin, Maiz edo Mize proiektuarekin, eta horrez gain Durangoko Azokako ahotsenea guneko koordinatzailea da, eta Euskal Herriko Musikarien Elkarteko zuzendaritzan ere parte hartzen du. Eta Erraia, diskoetxea sortu zuen, beste musikari batzuekin batera. Diskoetxea... Gero batu zinen? Hasieratik zaude hartzu. Eta Izar Mendiguren laudiokoa bertsolaria, kazetaria eta sortzailean hitza da, eta hainbat proiektu eta ekimenen sortzaileetako kide, beti ere euskaratik eta euskaraz. Horrez gain, hainbat mugimendutan hartu izan du parte, bertsolaritzan, errumikomenduan, feminismoan, eta musikari gisa ere zenbat proiektutan aritu da, Uluka taldean, Ertzetik ikuskizuna, edo euskarazko rap freestyle saio askotan. Lanbidez kazetaria da, eta Aiaraldea komunikabidean egiten du lan, erredakzio taldeko kidea da, eta Aiaraldeko ekintzen faktoria horretan parte hartu du lehen momentutik, bertatik ere, bai? Korrekto, hori ere bai. Nik uste dut gutxi gora bera zuek proposatutako biografiak direla, ez? Bai, ez da? Bueno, pues, azteko, esan dako, apixka bat kultura izan nahi dugu izpide, kultura euskararen normalizazioaren aldeko eragiletza, eta horrelako kontu bat, beraz, galdera simple bat azteko, zergatik sortzen duzu euskaraz? Zuen lan guztia euskararen inguruan aritzen da, zergatik? Bueno, ba, niretzako tresna bat da, ez? Komunikatzeko... jendearekin konektatzeko, gure kultura zaintzeko, ez? Eta bueno, batez ere baloreak transmititzeko gaitasuna ematen dulako, ez? Ba, nik ere antzeko. bai, niretzako ere tresna bada, ez? Eta baina egia da ez dudala beste modurik ikusten. Ez nukela momentu ondan behintzat beste hizkuntza batean sortuko. Bueno, nik etxean jaso dut, ama hizkuntza dut, baina nahiko bai, politizatu ere, bai, esan nahi dut, adot trainatu ninduten ondo etxean. Eta, bai, esan nahi dudana da, kontzientzia txikitatik izan dudala, ez? Euskaraz sortzearen garrantzia gurasoek eta familiak transmititu didaten ez, ba bueno, nahiko argi izan dudan zerbait izan da beti, eta bai, beraz, ez dut beste modurik ikustenik. Kaixo, nik hildo horretatik ere tiraka, bueno, nik euskaraz egiten dut guztia, euskaraz lan egiten dut, euskaraz amesten dut, euskaraz abesten dut, euskaraz mozkortzen naiz, euskaraz irikatzen dut, bai, orduan, niretzako bada identitatearen parte handi bat. Niretzako euskara mundua ikusteko modua da eta mundua ikustaraztekoa ere bai, autokontziente bat da eta
esango nuke oso pozik eta aske bizi naizela horrela. Nire ama hizkuntza euskara izan da, baina egia da ere bai eremu erdaldun batean hazi eta bizi naizela, ez? Eta horrek sorkuntzan ere bai eta ibilbidean baduela bere garrantzia. Edo zelan ere ez dute sekula baztertu euskaraz nire sorkuntza eta bueno, ba bizitza proiektu guztiak garatzea uste dudalako, ba, aipatzen dena beti, ez? Ba, kultura eta hizkuntza toki guztietan dago. Dago tabernan, dago areto honetan, dago kalean, dago arropa eta elikadura dendetan, eta orduan toki guztietan egiten den einean uste dut hori ere kontzienteki bizi behar dugula, eta posible dela askotan naiz eta ba, gure txikitasunean oztopoak ikusi, ez? Ba, izan gure herrian edo Araba bezalako lurralde batean, eta ez garela ohartzen ze handiak eta ze derrakaren ba, gure hizkuntzak egiten gaituelako horrelako. Hor, baloreak, adoktrinamendua, autokontzientea, ez dakit, badirudi horre euskaraz sortzeak, euskararen aldeko militante edo eragile izatea ere ekartzen duela, edo ez dakit, den horrelako gauza bat berez dakarrena edo horrela ulertzen dugu. Euskara hizkuntza ez normalizatua delako, hori argi dago, baina hori dakar, militantzia hori eskatzen du euskaraz sortzeko autokontziente hori egiteak? Libre? Niretzako askatasun bat da. Esan egot. Ez da militantzia bat lotzen zaituena, baizik eta natural eta gusto. Da nire bidea egiteko zapata. Nora emango nauen, ba, batzutan lanera, bestetan oholtza batera, beste batzutan hitzaldi batera, edo zein ekimenetara. Egia da, euskarak ez daukala kulturari dagokionez ere, beste hizkuntzek adina laguntza, babes, ez dakit hartzaileak ere, entzuleak ere, zelako musika, zelako liburuak, zelako filmak, zelako telesailak ikusten ditugu gure egunerokoan. Orduan, militantzia kontua baina uste dut kontzientzia kontua dela eta zentzu horretan nik behintzat horrela ikusten dudala. Bai, nik uste edonork, ez, euskera hitz egiten duenean ja eragile dela, ez? Osea, putxo da hori kontzientzia bat, ez? Bai, nik uste dut berez hizkuntzarekiko harremanak ez duela zertan izan behar horrelakoa, osea, hizkuntzatik baina ba hori, ezinbestean euskaraz sortzea berez da, nik uste dut, sortzea, ospatzeko zerbait da, hitz egitea den bezala, ez? Eta ba bueno, ba hori, menderatua edo gutxitua den hizkuntza badalako, ez dakit, uste danok badakigun zerbait dela, ez? Eta zu konstienteki, osea, horretaz konstientez bazara ere munduak oroitara sekudun dizun zerbait da, ez? Gainera, ez? Mendekotasun egoera batean bizi zarela edo zuk darabilzun berba hori ez dela, ba hori. Helburua litzake naturalki sortzea, ez? Eta listo, ez? Baina oraindik zoritxarrez oroitarazten digu inguruneak eta munduak nun zein den gure lekua, ez? Askotan aipatzen da euskararen normalizaziorako beharrezkoa dela euskaltzaleak, euskaldunak trinkotzea, saretzea, behar bada zuen alorretan nor bere esparruan sorkuntza lan eta lanari buruz ari naiz, gehiago ez dakit hor sarerik baduzuen euskaraz aritzen zareten artisten sarerik baduzuen harremanetako moduak, zirkuitoak, ez dakit euskarak horrelakorik baduen zuen esparruetan. Bueno, ba... Edo nola sentitzen zareten esparru horietan ere bai, izan daiteke baleude. Bai, ni badauzkat guneak, ez? Osea, jende desberdinarekin hitz egiten dut eta uste dut argiaren bidez ere, pues nolabait sare batzuk sortu ditugula, ez? Baina bueno, beti ez jende guztiarekin egin dezakezun zeo zer da, ez? Osea, azkenean bai, uste dut, bueno, bai sareak sortzen saiatzen garela, ez? Baina bueno, beti ez dela posible, ez? Bai, musikan ere badaude sare euskaldunagoak eta hain euskaldunak ez direnak,
Eta ba, ni musikan beste gauza guztietan bizela saiatzen naiz euskaraz bizitzen. Osea, nire sarea izan dadin euskalduna, nire taldekideak euskaraz jakin dezaten, eta noan lekuan euskaraz egiten dut, baina bueno, egiten dudan bezala ni aloten den beti itzen dut. Osea, saiatzen naiz beti, naiz da beti ez zauden gogoz edo indartxu, baina zan nahi dudana da kontzertu batera baldin manoa eta eskarratzen banago eta norri badatorretan, osea, euskaraz egingo diot. Gero ze pasatzen da, hala ere, naiz da nik nire sarea eta nahi dudan euskaraz izatea dena eta ze polita, ba bueno, ez dala horrela realitatea, eta noski baditute musikari oso lagun estua diranak eta ez dianak euskaldunak, edo, baina horren uste dut haiek ere entzun behar dutela euskara, osea, esan dut, ez? Ze garrantzitsua den elkar ukitzea ere bai, ez? Eremu diferenteak elkar uki dezaten eta ba adibide praktiko bat, adibidez Gasteizen ba igual Kutxikalean asko zerrasago entzungo duzu euskaraz, ba korre edo herrialdera bazoaz baino, ez? Baina ze garrantzitsua den ere beste alde horietara joatea edo kanpoaldera joatea edo salburuan kantatzea edo orduan hori, nik uste dut betikoa basarea oso importantea da eta behar ditugu gure eremu euskaldunak eta gero behar dugula baita ere eremu hoietatik irten, ez? Eta elkar ukitu eta zikindu eta gogoratu nun bizi garen eta elkar entzun dezagun, ez? Osea, haiek entzun gaitzaten gu eta guk ere ez dezagun aztu hor dagoen, ez? Hor dagoenak agian behar duela ere gogarazi behar diogula. Bueno, badagoela hor beste komunikatzeko modu bat. Bagarala. Bai, eta ziurrenik ez, sareak irudikatzen ditugunean ere bai, nik uste dut importantea dela konturatzea zenbat pertsona dauden ertz guztietan. Sareak eusten baldin bagaitu da inguruan, ez bakarrik erdegunean, jende asko dagoelako eta elkarlan hori ezinbestekoa delako, nik ba zentzu horretan, ba ez dakit, ba bertsolaritzan adibidez sareak eta espazioak bai topatu izan ditudala. Egia da, beste eremu batzutan ez aidala hain erraza egin. Esate baterako, ba hemen Gasteizen aitzindaria izan da horretan, ez? Ba freestyle jaialdi bat egiten da, nik aitortzen dut beti eta lasai asko gainera, ni rapa ez dut entzuten. Hip hopa ere ez egunerokoan, urtean behin eta jaialdi horretan. Baina bada beste registro bat, ziurrenik erdalduna dela beste hizkuntza batzuetan, beste balore batzuetan sortu eta kontsumintu edo entzuten dena, ez, barrapa, ez, oso ohikoa dira. Oiarre bataiak eta ea zeinek handiagoa bota, baina kontu ez da nik albokoa txikitzea, baizik eta ikustaraztea albokoa ere, eta nire hartzea ze handiak izan gaitezkeen. Elkarren ondoan egonik zapaldu gabe. Orduan uste dut espazio batzuetan ematen dela, eta beste batzuetan oraindik ez horren beste. Eta musika gintzan adibidez bestelako esperientziak bizi izan nituen, ez? Uluka izeneko talde bat izan genuen, lagun artekoa, baina uste dut hor saretzeak eta espazioak badaudela, izan daiteke Durangoko azoka bat, baina gero eraberean ere mailakatze bat ere badagoela, ez? Musika elitistarako joera bat ere badela, musika arrakastatua izateko ba, batzuk aukeratzen dute, ba, hizkuntzan nahasketak. Nik orain zatu dut, respetu eta miresmen osoarekin ze, entzuten dute, eh? Osa, izaro batek euskara eta bestelako hizkuntzan nahazten ditu. Kainakai batek, arabarra bera ere bai, erregetoia euskara ziraudutzearen aldeko autua egin zuenez. Beraz, uste dut hor mugimendu asko ematen direla eta guztiak direla, edo izan daitezkela, referente batez ere belaunaldi berriei begira. Gasteizko jaietan, Adarako dozein jaietan edo Euskal Herrian berdin zait, jaietan edo zein kulturrekin alditan euskara presente egon dadin, euskaraz egin behar du jendeak. Ez baldin badu ere du horiek edo aukera horiek erdigunean, nork egingo du pauso bat irukoitza aurrera, ba lautxorok, baina ze uste dut importantea dela saretze horiek ematea eta batez ere esparruak sortzea eta kostienta izatea, ze, jaialdi bat deitzen dugunean, maien guru bat, edo itzaldi ziklo bat, edo kultur disiplina ezberdinak kontuan hartzea ba ertzetan dauden berdintzak diren formatu, pertsona, jatorri, identitate eta bar guztiak. Eta ez dela ohikoan egiten. Oh, yeah.
Bai, gu, bai, bai gu adibidez, pues hori taldeak osatzen ditugunean, ez beti saiatzen gea, pues hori euskaraz pues egiten tailerra edo bueno, kausatzen elkarlana, ez? Baina hori pues batzuetan topatzen dituzu pertsonak esaian saiatzen zea, pues hori euskaraz egiten, baina claro, bai, batzuetan pues moldatu behartzea, ez? Pitintxo bet. Bai, eta gero, nik uste eta askotan eraginkorragoa da lain zuzen ere euskaldun bat infiltratzea olako leku baten, ez? Eta mintzat pare bat berba euskaraz edo aliatuak topatzea, ez? Ah, bitu, hau ere euskalduna da barren, eta enekien, ez? Eta ikusten bai. Duzu, ez dakit nork, ez dakit zetaldeko abeslari, euskaraz aiala eta benetan, euskalduna da hori pasa zait hemen, ez? Eta gazteiztar bat, peto-petoa eta mila urte daramana kantuan, eta ba, ni berakin hasi nintzen arte batzuk etzekiten euskalduna euskeraz hitz egite zuenik, eta ez? Eta gero horrekin besteat, eta horregatik, joe, guztu eta askotan uste duguna, eta hori, Gasteizko esperientzia da askorekin pasa zaidana, euskeraz hitz egitea uste estuzun horrekin, ez? Horregatik, nik horrek guztu dut, nastu inbiagara. infiltratuaren irudia gustatu bai, zait. Bai. Bueno, pues esaten zenuen Gasteizen bapatean tokatu izan zaizula hori ikustea, ba bapatean etzenekin norbait, bapatean euskalduna izatea, askotan hitz egiten da arabaren bilakaeraz, euskararen normalizazioan, ze aurrera pauso eman dituen azkeneko inkesten arabera ere bai. Nabaritu duzu alderik behar bada, ez dakit alderik nabaritu duzu orokorrean erantzuteko eta gero igual sartuko gara. Miren edo. Miren, batez ere Mireni prestatuta neukan araban jaiotako jaio ezten bakarra delako. Baina, claro, nik ez daukatolako perspektibarik esateko aldaketarik nabari dudan. Hori igual hemen jaiotako batek edo hemen goek edo urte gehiago daramatzatu. Nik uste, bueno, azkenengo boladan mugitzen ari naizela, ez? Nago Bizkaialdean, Irunen, araban, ez? Eta uste dut, bai, belaunaldi berriak, ez? Nolabait, bultzatzen detela gehiago euskara, gurasoek eta umeekin, ni bai nabaritu doala nola mugimendu gehiago dagoela. Baina ez dakit adibidez Irunen, pues Behobian egon nintzen lanean eta Behobian iaia ez zekien inork ez euskara, gutxi ziren, ez? Orduan ba bueno, segun eta nun eta uste dut ere belaunaldien arabera dela. Claro. Bai, nik adibidez, claro, bertsolaritzatik etorrita bilakaera ikusten da plazetan, ni bertsotan hasi nintzenean 17 urterekin araban larri izango ginen txapelketa batean, 18 pertsona eta emakumeak 2-3. Eta gaur da eguna, 30-40 pertsona topatu ditzazkezula txapelketan, lehenengo lerroa hartzen, sortzen, gainera improvisatzen horrek eskatzen dizun, alegin talduntze prozesu extra batekin, eta batez ere ba, emakumea baldin bazara. Eta iruditza eta aurrera pauso handia eman dela zentzu horretan, eta kasu honetan, bertsolaritza ahozko transmisioko eragile handi bat denean, araban uste dut bultzada handi bat hortik ere etorri dela eta aitortu behar dela, ez? Ba, kuarria guztietako ikastetxe guztietan, ikasleek hezkuntza arautuan bertsolaritzarekin euskararen alde ludikoa eta sormenarena hartzen dutelako, eta uste dut horren ondorio ere badela, ba, gaur-gaurkoz, plazetan bertsolari gazteak ere topatzea, ba, eskolarteko txapelketetan ere aritzen direnak, eta ez dakit prisma adeskatzen edo handituz gero egoera berdina litzateken musikan, baina iruditzen zait sortzaileetan ere ba, ez dakit, ba, rapean izahatzotan ingrak ere euskaraz egiten zuten, oza, belaunaldi berriek, ez guztiek, baina batzuk behintzat euskararekin aurrera egiteko ba, bidea jarraitu dutela eta horiek babestea ba, guzti hori dagokigula, plazak eskainita edo gure babesta beste mila modutara. Bueno, Davidekiko harreman ari buruz bai hitz egin nahi nuela, batez ere zuen lana saltzeko garaian ba, gakoa iruditzen zaidalako, ez? Zuek Davidekin harremana izatea behar beharrezko duzu zuen sormenala saltzeko, behar bada izarrena naturala da, bertan egiten duelako lan, besteak beste, ez? Baina ez dakit bestek bai duzuela beharrezkoa ba, Davidekiko harremana. Ez dakit euskaraz lan egiteak aterik zabaldu dizuen medioetarako,
ez dakit medioekiko harremanean euskarak ze paper jokatzen duen. Ez, nik uste ateak irekitzen dituela, ez? Azkenean, bueno, beste bai, bueno, badira medioak, ez? Edabide batzuk, pues euskaraz aritzen direnak, ez beste batzuk gazteraz, ba, baina ez dut kalterik jaso horregatik, ez? Osea, beti pues hori saiatzen gea, pues apurtxo bat moldatzen ta bai, printzipioz. Bai, nik bueno, nik uste dut oraindik ala ere jarraitzen dugula batez ere gaztelaniazko edo bueno, ni gaztelania erdera ez noa esatea, baina bueno, bai gaztelaniazko edabidetan oraindik klasifikatzen dela, ez euskeraz kantatzea, ez kanta en euskera edo bai, ze proiektu en euskera, hori bai oraindik jotzen dela askotan bereizgarritzat, ez? Sailkatzen da hor aparteko kajoi bat bezala. Eta bai, bueno, ba ez dakit euskerazko edabidetan noski harrera ona. Eurak nik uste dut danok, ez? Komunitatearen parte gara. Orduan desiatzen gaude sortzaile euskaldunak, ez? Ugaritzeko edo gauza berria presaratzeko eta horren berri emateko eta, ez? Egongo zarete zu zaude orrail horretan, ez? Eta ez dakit, nola ez ba, ez? Ez badugu elkar zaintzen guk, ez? Eta gero ze esan behar nuen, bai, bueno, eta gero ateak nik uste zabaltzen direla, bueno, ba, hezkuntzarekin askotan generoekin pasatzen den, ez, nik batzutan ikusten dut gauza bera, ez, ateak zabaltzen dira zerratik, ba, orain arte askotan itxita egon direlako, ez, osea, ateak zabaltzen dira, espazioak ematen dira, zergaitik, ba, orain arte igual ez direlako eman, ez, edo behar delako, osea, nik uste kontzientziazio bat badagoela baita ere, eman behar direla eta babestu behar direla, eta hori, bai, nik tratua ona izan da, ez da izan, ez hobea, ez txarragoa, oza, ona, bai. Izar, busti zaitez? Busti naiteke, baina, ba, bertsolaritza euskarari gabe ez da ulertzen, eta uste dut nahiko esanguratsua dela ez, ba, txapelketa garaien ez baldin badaguk komunikabidean aldetik foko oso gutxi izaten dugula, eta kaso ere hori badela zerbaiten adirazle ez. Eta bueno, hori parkatu baina hori, adibidez, Durango kasoka bezala, ez? Durango kasoka arte, askotan musika, eta arbente dena batera, ez? Edo zinemaldia, torrenean, hor badaude hor, bai. Hor saretzea zaretu gara, baina batzuetan ez da gehiagizko saretzea, bapatean hori dena kontzentratzen delako olako puntu bakar batean, adibidez? Bueno, hori ez da saretzea, ez nik ez nioke dituko horri saretzea. Hori da, bueno, ba, euskal kulturak dituen indarguneak, baina indarguna ditu ba, gabezia dituelako, ez? Ordan behar du oraindik Durango kasoka bat, eta behar du jendea joatea, eta erostea liburuak, eta han bai saretzen dela, noski, egia da, ez? Han bertan da saretzeko gune garrantzitsua da, baina, bueno, bai, oraindik behar dugu Durango kasoka, eta ederra da, gainera, ez? Ikuste hainbeste jende horren gogoz, eta gero ze pasatzen da, bueno, ba, inbar dela urte guztian zehar ere, ez? Ez dira labertxolariak desagertzen la urtetik behin, bakarrik agertzen dira, ez, urte guztian zehar daude, ez, eta bai, ba hori da askotan egin dan analogia naturarekin, ez, behar duzu zaindu natura egunero, eta mikrokosmosa emar nuen, baina ekosistemaren, ez, aberastasun hori, ba, mantendu behar badugu hizkuntzarena ere bada, eta kulturarena ere bai, ez, eta denak da beharrezkoa, ez, anistasunaren alde. Hori, Durangoko azoka aipatu dugu, saretzea, edabideekiko harremana, irantzu zure kasuan, arte plastikoa ez hitzezko produktu bat da, azkenean, zure kasuan nola moldatu zara euskararen kontuarekin, nola egiten da hori euskaraz, saltzeko? Bueno, azkenean prozesua apurtxo bet euskaraz, ez, bultzatzen, prozesu osoa, bai, prozesu parte hartzailea, hori ideien prozesua, gero, ekimenean be bai, osea margotzen dugunean, ere hori, bueno, margotzen edo bueno, ontzitzoak egiten edo bueno, bai, ekimenak bultzatzen ditugunean beti euskaraz, ez? Eta gero mezuren bat islatzen baldin badugu edo pues hori, saiatzen euskaraz erabiltzen ta bai. Baina era plastikoan, ez? Bizualki. Ez. Bai, beste bueno, bai, hori prozesuan bai zeiten, baina bai, gero lanetan, ez? Bueno, audiovisualak baldin badira, pues soinua ere, pues hartzen euskaraz, ez? Bueno. Segun eta zer. Nola egingo dugu publiko gaztea erakartzeko? Gure sormen kontuetan euskaraz sortzen duzuen artisten artean,
Nola ikusten duzue hori? Nola egiten da publiko gaztea erakartzeko, zuen sormena entzutera, ikustera? Ez dakit, ez osaila, ez? Bueno, ez dakit saila, esan edote, ez dakit, ez da holan, irrez, ni bintzat ez daugat erantzun bat. Lehenengo hauzia da ezagutzea publiko hori, ez? Zer nahi duten, zein da publiko gazte hori, osea, nik alaren nina ezgungo, a ber, esan nahi dut, nik sortzen dudanean ez dut pentsatzen, 18 urtekoentzako mezu bat egin behar dut, kantu bat egin behar dut, edo, ez, nik uste dut, bueno, ez dakite, baina nik egiten dudana, ez? Eta gero, bueno, ba, gustatuko zaio bati, edo inori ez, edo iruri, edo... baina, bueno, nik uste dut, oroar kultursaleak dira la falta direnak, ez bakarrik. Osa, ez da, noski, importantea da, gazteak erakartzea. Gazteak erakartzeko, erreferenteak sortu behar dira, eta euren gustoko gauzak, ez? Eta hortako eurak ezagutzea da, nik uste dut, gakoa, ez dakit. Ba, nuka beste zorbait apuntatuta, baina ez dakiz zen. Bai, eta, bueno, gero, gazteak erakartzeko transmisioa, ez? Osea, transmisioa da gakoetako bat, eta hori ja da, bueno, gizarte guztiaren erantzukizuna uste dut, ez? Gizartearena, hezkuntzarena, eta, bai, ez dakit, hor, azkenean betikoa da, ba, iragana, oraina eta geroa, ba, danak kate baten, ez? Lotzea, eta eurak ikus dezaten, ba, bueno, zer egin den orain arte. Ni bilik naiz musikare ikastetxetan izeneko programa baten, ez? Ikastetxas ikastetxe, eta ba, ez dute apenas ezagutzen euskal musika egintzako, ba, ez dakit, laboa bat, edo laboa, bueno, laboa nik ere, igual, agirarien adinean, igual, etxean bai niri jarri zidaten, baina badakit nire lagunasko ketzutela jakingo nor zen, baina, bueno, hori da egia da, bueno, ba, gero zoaz ikasten, ez? Baina, bueno, ez eukitzea inor, osea, ez izatea gai euskal musikari baten izena emateko, batzuk, ba, Gorka Urbizu esate zuten edo, bueno, bale, behintzat ez, osea, hor dago kriston jauzia, hor behar da, bueno, bai, ba hori, zakit. Akatsa ez da laboaren ganaino joatea? Agian bai, agian bai. Hori igual izan beharko litzakeia, ba musika sale melomano itxu bateri, ba gustatuko litzaioken, ez? Bai, ba bueno, astesa ta bitut, ba honekin da, honekin ta honekin lotuz iritsi naiz Labegerir arte, imaginatu. Buah, flipe bat izango san, ez? Michel Labegeri. Ba, hori ja igual la realidad da. Baina ez dut uste hainbeste egia da arrazoi oso hain urrun joan behar denik, ez? Eta gero beste gauza bat da, oso importantea plazerra, osea, gazteekin behar dutena da, ni bintzat bere egin garaian, disfrutatu, eta ni joatela izan eskoletara esaten diet, hau ez da disgustora entzuteko zerbait, ni jartzen dizkete igual kantuak, eta saiatzen ez pixka denetik erakusten, eta etzai batera interesatzen, eta esatzen zer pasatzen, ba, ondo dago, ba, bilatuko duzue, eta gustatuko zaizue zerbait, edo ez, eta hau espada, ba, izango da dantza, eta dantza espaldin bada, pintura, eta pintura espada, bertsoa, eta baina beti zerbait egongo da eta sorkuntzarekin azkenean hor lotzea da nire ustez gako nagusia, ez? Baina ez desde luego egotea hor euskal musikaren zain historia, pum, ez? Noski ez ez, izan behar da zure ingurunarekin konektatzeko zerbait, sortzeko eta barrua piztuko dizun hori elikatzeko, ez? Gauza asko esan ditut. Bai, ni, bueno, ados nago, azkenian da, pues, gustatzen zaiena, pues, apurtxo bete euskarara moldatuz, ez? Osea, dana bultzatu euskaraz, ez? Osea, pues, margotzeakuan, pues, pilo bat gustatzen zaie, pues, ikintzea, ez? Ba, orduan, pues, ekimen hori gauzatu euskaraz, ez? Eta, bai, bilatu gustatzen zaiena, eta hori, euskaraz bultzatu, eta, bai, ba, besa eman ez, ez? Ere... euskaraz sustatzen duten eragilei, ez? Bai, nik uste dut horra askotan ez dut esango akatza, baina agian utxunea esatea zilegi izan daiteke gazteentzako zer egingo dugu, ja, baina eske gazteekin zer egingo dugu, esan egut. Nik ez nahi zuk egitea zerbait niretzako, baizik eta nahi dut, ni parte hartzaile eta parte hartze aktibo bilakatzea. Eta uste dut horre jarri beharko genukela kaso fokua eta pentsatu du ze interesgune dituzte, ze tresna erabiltzen dituzte, ze referentzia dituzte, ze espaziotan daude, zergatik ez daude espazio fizikotan, zergatik daude horren beste espazio digitaletan, nola uste hartu ditazke guharreman horiek, eta harreman horiei euskara
ere zelan gehitu, ez? Nola jantzi eta beste joera bate somatzenik beintzat ez, ba, gazteak dira etorkizuna. Zenbat urte dara matzagulen horrekin, ez? Eske gazteak oraina dira. Osea, da zuk lantzen iona, ez? Miren, referentziak, laboa bat ez dut ezagutzen. Ja, baina eske ba beraientzako laboa ja joan da eta etorkizunari begira jarri ordez fokoa jarriko banu, eske zuek zarete artistak, zuek zarete sortzaileak, zuek sortu dezakezue, dituzue gero eta eskurago baliabide guztiak. Izan zara TikToker, YouTube, ni naiz bat ere, baina eta ez ditu jarraitzen, baina dena dago eskura gaur egun klik batean. Kontua da buruan, kontzientzian klik hori eragiteraino zer egin dezakegun. Eta hor sartzen dira mila faktore. Sartu daitezke zelako aisialdi eredua daukagun, sartu daitezke zelako familia edo bizilagun edo komunitate harremanak izaten ditugun, dena. Eta dena guzti horretan nondik hasi, ba, bakoitzak libreki esperimentatu zer oso eta bere burua aurkitu eta galduko duen ba, ari horri tiraka. Nire kasuan izan daiteke izan zen bertsoa, beste batena izango da idaztea, beste batena arte plastikoa, mila modu daude, mila egiteko erare bai. Esaten genuen behar bada laboaren garairaino ez joatea, baina bai da Mirenek aipatzen zuena, ez? Osea, gauza bat da, zuk TikToken edo dena delakoan dakazun eskaintza zabal hori guztia, baina eskaintza zabal hori horretan guztian ez badaukazu Gorka Urbizu bezalako izen bat, gutxienez. Behar bada eredu falta da, ez? Bueno, nik uste dut, bai. Nahi duten egin dezatela hori argi eta garbi. Kontua da, bai. Beraien ereduak eta ikusi duten guztia, bai. Gaztelaniaz, inglesez edo bai. Dena delakoa. Bai, bai, zemen, oza, musikariak, oza, zemen, eta sortzeiak pila bat dauz, oza, sobran ez dut esango, baina pila bat, dakagu, danetik dao, euskeraz danetik dao, oza, zuzartzen basa musikan abiez badoken, osea, badago, probatu, konsultatu ezakezu estiloka. Ba, estiloen zerrenda doa, osea, pasa behar dezu beraino, beraino eta beraino. Okurritzen zaizkizun estilo guztietan badago euskal musika. Eta, osean edo, refe, kontua da, norke laraziko dio hori ikasle horiei, ez? Eta horri bezala, ba, arte guztietan, edo danean, ez daukala guzorkuntza bat igari gara, baina ingenieroa izan nahi duenak ere jakin dezala badagoela. Esaten dugun bezala, emakume bat izatea bezala referente, ba, euskalduna izan dute. Osea, horre gauzak danak eskutik doazela iruditza zait. Eta gero ikusi behar dutena baita ere da, naturaltasun, ez bizi dugula. Osea, ni egin euskaraz umei izatea, gazte izatea, hori ere uste ja nahiko argi daukagula, ez dola funtzionatzen. Zurekin funtzionatu zuen? Nire izaten, izaten, nire izaten, nire izaten. Adoktrinamendu, azitzen, nire izaten, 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 nire izaten. Baina esan izan balidate, uste, ez dut uste kaso askorik egingo niekenik. Eta hori, ni guztot, ni joaten nahi zenean, ez dut aipatzen euskara sortzen ari naiz. Ez, hau da iten dutena, eta gero bera igaldetzen dizute hori bai, eh? Eta beti kantatzen duzu euskeraz? Bueno, ba, karo, norbaitek esan di hori arraroa dala, edo horrekin oso urrun izarala iritsiko, ez? Baina nik ez diete aurrez ez arrezaten. Ez que natural, hori, guk ez pogu itzen natural, ez? Ez zara inora erelduko horrekin horren aurrean? Zer antzuten da? Ja, ez da erreza hori, eh? Ba, nik esaten diet. Ba, gozat esaten dietena da, hemen espaldin badute egiten, inun ezin dezakedala egin, hori lehengo gauza. Osea, bakizu, ba, landareekin berdin, ez? Hemen sortzen den landare hori, hemen sortu da ingurune bat bazuelako, ez? Sortzeko, hain bar da pixkat babestu, baina eta gero, beste gauza esaten didana da, ni joaten naizenean Madrilera naizela Maria, eta joaten naizenean Inglaterra naizela Mary. Osea, ni naiz Miren. Eta Mirenek horrela egiten du. Eta Mirenek koleta hemen eta han berdin jazten du. Nere izaren parte badela, alegia. Gero, beste gauza bada, haiekin komunikatzerakoan noski ez naiz hasiko Inglaterran euskaraz, ez? Hor, bada, ez tontuak ez gara, badakigu komunikatzeko beste bidatzu da dela, baina bestela, publiko horri galeraziko zenioke soinu diferente pila entzuteko aukera. Gero gustatuko zaio edo ez, baina hori danak ohiturak dira. Guk badakigu belarriak ohituta ditugulako guretzako euskara ez dela gauza arrotz bat, ez? Baina da gure izaren parte. Horrela da, tokatu zaio, osea, ez zaik nola esan, espainol batek ez du
ez da ziko euskaraz, oza, ez dakit nola esan. Orduan, pixka bat absurdora eramaten diet hori, ia horrela pixka bat kartzen ditudan, ez? Baina... Txerra ez da, txerra ez da. Ai, aztu zait. Freestyle, rapa, araban. Egia da, bertsolaritza munduan, bertso munduan, nik behintzat ez dut asko ezagutzen ere, bertso mundua, aitortu behar dut, baina egia da, apurtzailea izan dela neurri batean, zentzu horretan. Bapatean oso gauza tradizional batean, eta bueno, ez, balako zera batzuena, bapatean hemen sartu dira beste estilo batzuk. Musika munduan ere gauza bera aipatzen ari da hortik, dela gauza antzekoak errepikatzen ari garela etengabe. Txilmafiaren zerak, ari naiz txilmafiak esandakoak eta ari naiz gogora ekartzen. Ez dakit, nola ikusten duzu hori berrikuntzaren beharra? Bai, bertso munduan, musika munduan, ez dakit arte munduan apurtzailerik badagoen, ez dakit Oteiza Berriren bat sortu zaigun nonbaiten. Bai, ni ere pixka guen ez. Apurtzeko behar hori, kultur sorkuntzan ere, ez dakite nola ikusten duzuen. Nik uste dut, Araban beti izan garela oso ausartak eta oso apurtzaileak. Eta hori batzutan... Titular. Egia da. Batzutan izan dela guraldeko, eta Araban izan da guraldeko, eta horren ez altuko zegatik, eh? Eta Euskal Herri mailan ziurrenik Gipuzko arrentzako edo bestelako euskalkitan ari, naturalki, ze uste dut hor dagoela ere erronka, ez askotan zer egin normalizatzeko, ez naturalizatu. Osea, ahaztu normak eta naturalki zure jardunean bageitu, ez? Kasu honetan euskara, niko goan dut Araban eredu asko ireki izan direla bertsolaritzari dagokionez adibidez ere bai. Esate baterako bertso dantza plaza Arabarrak ez bagina, ez gineak ausartuko egitera. Bertso jopa, egia da, iparraldean Odei Barrosok asko landu izan duela, baina rapetik zetorren ere bai. Eta gero, ba, bidean, bainaki Binazpre, Iker Pastor, da, bueno, beste jende batekin ere bai, harremanak eginda, bagaratzen joan zela. Beste adibide bat jartzearen, gaur egun, Euskal Herrian, hainbat herrialdetan, kuadri arteko bertso txapelketak antolatzen dira. Lehenengo aldiz hori Araban egin zen. Zan hau kolektibotasun hori, eta hori gure txikitasunean pauso bat aurrera egitea ez bagenu erabakiko, ezen gertatuko. Zer nola bertsolariak banaka kantatzen dute, nola jarriko duzu hiru batera talde berean, hori atzera egitea da, ez? Osa, zer esalete gai. Ez ezke, gai gara deo zer egiteko baldineta, sinisten baldin badugu, eta baldineta, bideak eta aukerak, ba, urratzen baldin baditugu. Orduan uste dut, berritzaile izatea aukera bat dela, gero kontua zer den zuretzako berritzaile izatea. Agian zuretzako berritzaile dena beste batentzako ez da, zuretzako dena magia bat eta zoragarria, beste batentzako zaborra da. Orduan uste dut, horre horreka bat dagoela, eta hor bakoitzak kalitatearen kolorea eta muga nahi duen tokian jartzen duela, eta beste eztabaida bat dela hori. Hai, nik uste ja... Irantzu, zure kasuan esaten nuen hori txilmafia bezalako fenomeno bat, ez musikan gertatu den bezala esaten ari direla orain, betiko gauzak errepikatzen ari garela, ez dakit arte plastikoen munduan Oteiza Berri bat behar den, edo... Ez, nietzako, bueno, azkenian dana erdi eginda dago, ez? Osa, gaur egun agian teknologiarekin apurtxo bet berriztu daiteke pitintxo bet gehiago, baina uste ja dana eginda dagoela. Nik uste, orainaldian interesgarriena dena dira sinergiak sortzea, ez? Nola baita disiplinak batzea, ez? Eta horrekin, ez? Gauza berriak sortzen saiatzea, eta saia da. Bai. Edo konexioak lantzea, ez? Gu adibidez orain, pues bueno, lantzen ari dugu iparralderekin, pues konexio bat ere, pues arte plastikoetan ere, pues apurtxoet mugitzeko obrak edo artistak, ez? Eta ezagutarazteko pues mugatik bestaldera eta bueno. Así que bueno, bai, pues apurtxoet bai, bide desberdinak, ez? Sortzen saiatu edo bueno, bai, konexioen bidez, ez?
Bai, bueno, ez dakit, eh? Nik musikan egia da, nik uste dut euskaldunak nahiko usartak, batez ere egon dira hor, ez, talde, ba, nebu gorriak noski, ez, adibidez, nola hasieratik hasi zen, nazten, ez, kanpoan ez dute ziren doinu modernoa ekarri izan dira euskarara, eta horregatik dago nik uste dut gaur dugun dagoen eanistasuna euskaraz, ez, eta badago hainbat estilotan eta bar, egia da baita ere, bueno, ba, liroita mar, laroi garren amarkadako roka oraindik ere, ez? Osea, eta punka eta bai, bai, da. Eta Chill Mafiak horra arrazoi du, ez? Dena, oraindik pastelaren zatia handi badaukala, ez? Estilo mota horrek eta bar, eta... Baina, bueno, ni uste dute, ba hori, ikusten ari garen, jari garala entzuten pile bat soinu eta doinu berri, ez? Gure belarrientzako diferentia diranak, eta jende asko egiten du, ai, ama, baina zer da, hau, ez? Baina hori da beraien lenguaia eta ez dakit hor ikusten ditu jendea usarta ikusten ari naiz, bai. Eta bai, nik horra adibidez ez daukat kezkarik, gehiago kezkatzen da hori, bai, igual. Bueno, ez dakit, nik asko baloratzen dudana da naiz eta estilo jakin baten egon, ni neu rokean ibiltzen naiz, ez? Ba, gero saiatzen naiz, bueno, ba bide batera edo beste hor biltzen edo pixka bat hori, ez, ba, gehiago gustatzen zait hori, ez, naiz eta izan betiko estiloa, ba, bueno, jarri dezazula zuk ere sormeti pixka bat, edo, ez, bepauso bat aurrera egin, baina nien aurkezkatzen, desde luego, horrek, ikusten ari naiz gauza oso ausartak, bai. Bueno, kultura hori bar, konfinamendua oraintxe bertan daukagu, ez dakit hortxe oraintxe bertan izan da, oso fresko daukagu gure buruetan, oso traumatikoa izan zelako behar bada. Eta hor kulturaren garrantzia asko nabarmendu zen, eta hor nabarmentzen zena, kulturgileen aldetik batez ere, oraintxe konturatu zarete gara. Ez dela isialdi hutsa, hori baino askoz gehiago dela. Osasun mentalerako ere beharrezkoa dela, eta bestelako kontuak. Ez dakit horren inguruan hausnartu duzuen inoiz? Bai, ba, niretzako, konfinamendu bai izan zen, gelditzeko aukera, niretzako opari bat izan zen. Mesede. Bai, eta nik uste hori pues, emozioak lantzeko tresna bat dela, ez? Eta horregatik dela beharrezkoa. Eta, pues bueno, etengabeko mundu batean bizi gera, eta uste dut oso garrantzitsua dela pues, hori, gure emozioetan pues ausnartzea eta nolabait normalizatzea be bai emozio horiek, ez? Eta batzuk debekatutak dauzkagu eta hori da. Artea eta sorkuntza uste dut dela hori tresna bat, ez? Emozioak lantzeko. Bai, a ber, horra azaleratu zen ze garrantzia ematen zaion sortzaileari, ez? Eta da zero, osea eta zero, eta aisialdia, eta kitxo, ez? Eta, ba, hori oso gora izan zen, ez? Nik uste danok, ikusi genula hori jama, osea, zer ridikulo egiten ari den jendea, osea, eskatzen gauzak, eta gu ematen gainera, bueno, en fin. Eta, bai, ez dakit, hor pila bat gai daude, ez? Niri etortzen zait alde batetik, ba, badirudi sortzailea garenok ez daukagula eskubiderik baldintza duinetan lan egiteko, alde batetik. Ez dakit zergatik, ze badago jende asko ere plase bere lana gustatzen zaiona eta lare baldintza horretan lan egiten duena, ez? Ez dakit horren baten duen, ah, eske, bueno, bueno, zui guztatu itxe jatzu kantatzia, orduan, ba, ez? Musikita, ez? Bueno, ez dakit nola esan. Baina, bueno, adibidez futbolariak ere disfrutatzen du bere lanarekin, ez? Eta begira nolako soldata duten, ez? Ez dakit, edo berdin dit, musikarien kasuan ez dago hitzarmenik, ez dago inungo babesik, ez? Eta, bueno, ba hori, ez dagoela, iruditzen zaitzen, ez dagoela bat ere baloratua. Eta, ba hori, gutxineko baldintza batzuk behintzat bermatu beharko genituzkela, ez? Baina, bueno, horrek lan handia dakar. Eta hori, besterik gabe, nik ez nuen oso ondo pasatu, sasoi hartan. Eta lare oparitu nuen nire lana, ez? Nola, gure lana da, ba, jendaurreko lan bat, eta egia dan laguntzen duen lan bat dela, ez? Baina, ba, hori, ustot gizarte honetan denok, bueno, ez da, gizartea, ba, lehen esan duguna. Ekosistema berriro ekarriko dut. Gala delako, bakoitzak bere rola dugu, gizarte batean, ez? Nik abesteak egiten ditut, ez da, tekin godu, ba, konponduko du
argiteria, beste batek soinua jarriko du, beste batek aulkiak egingo ditu jendea jar dadin, eta zuk gidoia prestatuko duzu, honetaz hitz egin dezagun, ez? Eta denok gara aparte, ez? Orduan hor balioa ematea falta da, nik uste dut, ba, sorkuntzari, ez? Ez diogu, eta nik uste dut berdin jarraitzen dugula, horre ez dugula asko, beste digabe. Nik hor gehitzeko, igual pandemiak gauza zoro asko egitera ekarri gintuela, ez? Ezakit, ba, bertzotatik, bideobilera bidez bertzozaio bat egitea hori ez da komunikatzailea. Zeno, pantaila sartu zen arrezia bezala gure, gure zoren, eta nola pantailaren bezala antzu zauden, ondo, babesten ari zara, klap, klap, klap. Nola babesten duzu zinema? Netflix arpidetzen, ez? Ta, zinema razoaz? Zezan egut, zuzendariak, ekoiztetzeak, berdin-berdin musika taldeekin. Osa, nik ez dut musikari bezala diskografia duk eiztetze bat eskuartan sekula izan. Baina iruditzen zait, hor, zenbat taldek, zenbat pertsonak, ezagunentzako kolpea izan baldin bazen, talde ez ezagunak grabatu duenean pandemiaren atarian edo pizka bat denago, itzi duen ordu denbora, eta diru inbertzioa, CD bat grabatzeko ez denean kotxean sartuko eta jendeak Spotify-en kontsumituko duenean, oza, hemen bai, kultura denok babesten dugu, baina gero tokatzen denean erantzutea denok ez gaude. Eta uste dut horra autokritika egin behar dugula, bakoitzak bere nik ere bai, oza, nero nik. Autokritika egin behar dela eta ze balio sustatzen dugu, nora joaten gara, joaten gara ipun kontalariak ikustera, antzerkiaira joaten gara, gero nahi duzu, ez? Egotea Durangoko Azokan euskal kulturaren eskaintza zabal bat, eta euskarak ere pila bat kultur modalitatea hartzea. Ba, uste dut horre badugula zerregina denok, eta ez sortzaileek bakarrik. Gero hor, behar bada, Mirenek esaten zuen gure sorkuntza oparitu genuen, ez? Zeran, konfinamenduan. Kultur politiketan gero islarik ez du izan, Miren? Esaten duzu, berdin jarraitu dugula, alegia ez dela egon, hor ez da egon Europako funtsik? Kultur politikak, bueno, a ber, diru laguntza batzuk eman ziren, bai? Baina diru laguntza horiek eskatzeko baldintzak zorrotzak ziren. Eta izarrek esan duen bezala, ez? Hor betikoa da, ba, zenbat eta talde handiagoa izan, babes handiagoa baduzu, ta, lan talde handiagoa ere bai, holako laguntzak eskatu alizateko infrastruktura azkenean, ez? Kontua da zer da, ba, gure kasuan asko eta asko ez direla profesionalak ezin dutelako izan. Nahiko lukete, baina ezin dute izan. Eta arduan, ba, ezin baduzu, alegia, autonomoa ez bazara edo ez baduzu elkarteren bat montatuta laguntzak eskatzeko, ba, jende asko atarian geratu zen, ez? Eta horregatik, bueno, ba, laguntzena, kontua da, izarrek esan duena, nahi ditugu sortzaileak, osea, behar ditugu, nahi ditugu, edo ez ditugu nahi, ez baditugu nahi, ba, listo, jazta, oso bide honetik goaz. Baina nahi ditugu, ze, bai, baloratzen dugu edo ez, bueno, guri ere badagokigu agian ikustaraztea, ez? Ze lan dugun aurretik, aurreko lan ikusezin horiek, baina, bueno, ez dakit, den hori dagokigu horre, pixkate, erantzukizun handixa da, kau danok hor, nik uste dut. Nire dut zei batzutan ez du lan nahi, oza, ez du, ez dakit, bai, soldatak inexistenteak dira. Eta laguntzak eskatzen ditugu askotan beste ordaintzeko, ez? Grabazio ordaintzeko, ekoizpen ordaintzeko, ez da izer, eta igual zuk ez dozu kobratzen. Ez? Osa, gauza oso arraroa pasatzen dira hor. Eta laguntzen bitartez ezin gara bizi. Osa, hori ezin da izan. Orduan bilatu behar da bide bat, ba, hori dana duintzeko, ez? Kultur politikai begira, sarritan gertatzen da, lotzen da euskarazko kultura, euskal kultura, familia arteko aisialdiarekin, aurrekin, asko, euskaraz sortzen den kultura eta euskaraz programatzen den kultura askotan da aurrei begirakoa. Ez dakit hori ikusi duzuen, konturatu zareten. Bai, askotan bai lotzen direla, ez? Baina, bai, ne, buen.
Bai, piztuta dago. Bai, nik uste, bueno, batzuetan bai ulertu daitekela holan, ez, baina bueno, badago esitzeko pues, naia, ez, atzetikan, eta ez dakit, bueno, hori uste dut aldatu daitekela, pues, jendea kulturizatzen, ez, eta putxoet, bai, artea hurbiltzen, ez, jendeari, eta ikusten ere, pues, arteaz dela produktu final bat, baizik eta dela prozesu bat, ez, eta prozesu horren barne, pues, egon daitekela hori tailer bat, edo, aizialdian egiten dana, baina ala ere pues, kultibatzen dira beste gauza batzuk, ez? Ba, komunitatea sortzearena, hori, ez dakit, dinamikak, ez? Beste baldore batzuk sustatzen dituztela, ez? Besteok, nola ikusten duzu, eh? Zene, noski, musikaren kontuan behar bada ez da nabarmena, baina askotan gertatzen da diru laguntzak bideratzen direla aurrentzako ikuskizunak eta horrelakoak lotzera, hortara noa, eh? Horrelako. Eta nik uste dut, ziurrenik, baliabide ekonomiko gehien dituzten entitateek, hau da, pues, udalek, zelako kultur programazioa sustatzen dute, ez? Herrietan, euskarazko ekintzak baldin badaude, umeentzako dira, edo nik gaztentzako, apenas izaten dut ezer. Gero helduentzako egon daiteke zer edo zer agian eta izatekotan erderaz. Eta izatekotan pues eliteago dagoen antzerki bakarlari monologo bat telebistan agertzen dena edo eta bitartean dituzu zure herriko eta eskualdeko antzerki taldeak plazarik gabe entzaiatzeko tokirik gabe, ez dakit, nik uste dut kultur politikak beharrezkoak direla. Baina nagian ba, gaur egun bideratzeko dauden formulak, oiturak edo prozesuak ere, bai, ez? Zenbat eskaera egin behar dituzu agian diru laguntza bat aitortzeko, zeren izan daiteke, ba, eskatzaile asko egotea eta laguntzarik ez jasotzea, edo ezin aurkeztea diru laguntza horietara, bai. Beraz, nik uste dut, familiei eskainitako proiektuak badaudela, eta horiek ere beharrezkoa direla, katziporreta bat ez baldin bat lego, zelako baloreak izango lituzkete belaunaldi berriek edo torkizunekoek, bai. Uste dut, importantea dela horrere bai, fokoak jartzea, eta ba, behar ditu, goazen bezalako, nik ez dut ikusten, ez goazen, baina goazen bezalako ereduak, nahi, gustatu edo ez, noski, behintzat gazte kontsumitzen dituzte. Hori da. Baina eske bestela daude bideojoko bat ikusten, ez duena ezer raportatzen. Eta hau ez zoriontzu. Eta nik ere nahi dute zoriontzu bizitza, baina nahi dut ere ba, euskarak beraien espazioak eta kulturak beraien espazioak izatea. Eta uste dut horre buf, arrakala handia dago, la hor dago pitzadura bat, eta lurrak oso bereiziak daude. Orduan zerbaitetan edo gauza bat baino gehiagotan ez gabiltza ondo, edo ez behar bezain ondo. Bai, gogorarazi dazu guk txikitan nahi bez bagenituen marrazki izidunak, gaur egun, ez? Hor bai dagoela kriston desertua, ez? Eta bikoizketan egin duten, egin den atzera pauso izugarria, ez? Bai, nik alare hori ez dakite, oza, ez dute iritzirik gai honetaz, baina hori bai oso digarre egite zait, ez? Ze pena ematen duen horrek. Sormen guneak, bueno, argia adibidez, adibideetako bat da, baina hor badaukagu, ez, Euskal Herrian horrelako tradizio bat sormen guneena, Bilboko Kafe Antzokiaren jatorrizko eredutik hasita, San Agustin, Azpeitian, Laba orain Iruñean, sortu berria Oian eder bera. Nola ikusten dituzue leku hauek? Zuen artean elkar ezagutzeko, sortzeko, proiektu berriak sortzeko, disiplin artekoak, nola ikusten dituzue? Ondo. Ba, oso garrantzitsua dira, ez? Holako espazioak. Ez dakit, bai, funtsezkoak, eta ba, ez dakit, adibidez Laba onduela gutxi ezagutu dut, eta izugarria da Gaztelu plazan, holako Iruñeko Gaztelu plazan daude. Osea, erdi-erdian hor, eta ba, izugarria da, ez? Hori garaipen handi bat da. Egia san, ez? Eta nola, ba, bueno, claro, eske oraindik behar handia ditugu. Osa, hori da konkista handi bat, ez? Txikitasunean oso handia da.
Eta, bueno, ba, euskaltzalea denak badaki horra baldin badoa, ba, zer aurkituko duen, gutxi gora bera, ez? Kulturzaletasun bat edo euskaltzaletasun bat, eta gero ba, baitare olako espazioak ematen duten babesa ba, sortzaientzako eta diralako, ez? Ba, etxe bat gehiago, eta ez dakit, beharrezkoa dira oraindik ere zoritxarrez, eta zaindu beharrezkoak. Hori da, beharrezkoak ez azkenean ere pues hori konektatzeko, sinergiak sortzeko ez, eta islatzeko ez, egiten duguna. Ez que bestela, pues bueno, espazio horiek ez badaude, pues, nun islatuko ditugu gure lanak ez, beharrezkoak dira bai. Nik horra azpimarratuko nuke, zorionez baduela eta posible dela sortzea. Osa, ni aialdetik nato, horren nahi patu bezala, ere muerraldun batetik, eta guk, bueno, ba, gure proiektu aspaldi abiatu genuen, komunikazio loio elkarte bezala, komunikabide bat euskaraz sortzeko apustuarekin, eta gaur egun aialdeak intzen faktoria da. Eta gaur egun espazio horretan gauz asko gertatzen dira, komunikabide bat dago, kultursorkuntza prozesu etxe erraldoi bat dago, elikabura buru jabetza hildo bat dago, eta bar, bai. Orduan, guk gure espazio horretan, bai hasieratik oso argi geneukala, euskaratik eta euskaraz sortutako proiektu bat denean, plaza euskarazkoa izango zela, hau da. Guk izarotza lotzen dugu eta oso gustura hartzen dugu, baina euskaraz ez duenez egiten osoa, ez dugu gonbidatuko, ze baitu beste pila bat plaza. Edo zein herritan, edo zein ez egoltzetan, eta uste dugu euskarazko sortzaileak zaretzeko eta ikusgarritzeko, ba, beharrezkoa direla, alako espazioak sortzea ere bai, eta baliabideak jartzea, eta nire ustez hor sartzen dira ere bai, pues beste faktore batzuk, ez? Pues alea batek egiten duen lana Araba batean, edo Aiaraldea batek emanaldi hori grabatzen, eta sarean jartzen. Ez aik kasualitatea iruditzen, Iruñan ere bai, alako bazterrean egoteak edo sentitzak mugiarazteko behar bat eragiten du. Ez aitirutzen kasualia eta Iruñan laba baten aldeko apustu egitea, edo guk Aiaraldean faktoria bat irekitzea. Eta zorionez aintzindariak diren beste toki batzuk ditugu, oza, Neutastra bat dago horrere bai, oza, badaude hainbat espazio herri honetan sortu direnak, eta ziurrenik, eta hor bai sartzen dagian militantzia faktorea, ez? Euskara gintzan sinisten duen komunitaterik gabe ez delako posible, elako gauza apurtzaile bat egitea, eta hori, banik denaren gainetik beti berdin azpimarratzen dut, dena dela posible baldin eta ba, sinisten baldin baduzu, egin nahi duzun horretan. Bueno, eta, bai, eta ni gehituko nuke hori, beharrezkoak direla, espazio horrela, oza, bueno, horrelako espazioan dixak, baina baita ere txikiak, ez? Eta azkenian hori ekosistema hori osatzen dutelako, ez? Bai, niri gogora etorri zait, gainera zurekin izan zen irantzun. Proiektu bat egon zen, ez dakit duela urte batzuk, bai. Eta nik horrezagutu nuen, Blanka, bueno, Arabako sortzai eta disiplina ezberdinetako emakumeak bai. Zaretu gintuen. Eraldaketa sortzaioen afera, bai, bai. Hemen dik aterazala, bai. Aba, proiektu horren baitan, eta ze polita izan zen hori ere bai, bestela ere, alboan eseri eta ezagutuko ginen hiru belaunaldi oso ezberdin, elkartzea, eta alako proiektuak sortzeak ere zelako buf, marka izan duten sortzaile batengan niri adibidez eragin zidan. Hau da, esan nahi duena da, espazioak beharrezkoak dira, baina espaziorik gabeko proiektuak ere bere bizikoak dira sortzkuntzak aurrera egin dezan. Bueno, ba, Oian Eder Euskaren Etxea da beste espazio horietako bat, gainera esan duzue oso mesedegarria, hemen ezagutu duzuela jendea, abiatu dituzuela proiektuak, eta Oian Ederrek bere ateak itxiko ditu aurki, baina bestelako proiektu bat jarriko da martxan, oker espanago abendurako, baina ez dakit oso ondo, bueno, ikusiko dugu. Izaskun Arrue kulturunea deituko dela hori jakin dugu, alkateak ala erabakita. Olentzer hori gutuna eskatuko dizuet. Zer eskatzen diozue kultur espazio berri horri? Pues disiplina desberdinak batzea, eta hori horrelako proiektua, elkarlanean aritzeko proiektuak sustatzea, ez? Hori eskertuko nuke. Bai, hori noski nik ere bai, eta
ez dakit, badaukazu ia esperientzia hemen batzuk ja lan programazioan eta bar, eta nik uste dut, ondo horretengo dela baldin eta sortzaileak zaintzen badira, horrez dago akatserako margen asko, eta ba hori, sortzaileak zaindu, programazio eder bat izatea nahiko nuke, ez, eta plan asko egiteko asartzen duen horietako bat, ez, eta ez dakit, bai, espero dut etxean bezala sentituko garela, eta hori, ez dakit gutuna da, no zer dan. Arniri gustatuko litzaidake, ba, edo zein espazio tan bezala, ba, genero ikuspegia eta hizkuntza ikuspegia ere zabaltzea. Anistasunaren toki bat izan dadila, ez? Ohitua gaude kontzertuak ikustera, antzesanak ikustera, idazleak edo hitzaldi formatutara, baina badira beste, ez dakit, ba, performantzak, mila gauza sortzen dira, eta gustatuko litzaidake emakume, jatorri, gorputz, eta ez dakit, ba, aldarri edo mezu edo helburu ezberdineko ekintzen eta pertsonen bilgune bat izatea. Gutun batean polita garatzen da, baina ba, bueno, ba, aia iristen den gutun hori realitatera. Ba, bai, nik nahi dute hori, bai. Ausartu daitezela. Otorriko gara. Berritzaile izatea, bai. Bueno, gutxi gora bera ez, baina, bueno, disziplina ezberdinak sartzea, gust, etxean bezala egotea, hartu nota, bai? Programa zinua beratxa. Hoi da. Yeah. Bueno, bazuen txanda, nahi duzuena galdetzeko aukera, ea beraiek zer esaten duten. Eskaintzari buruz eta guzti hori pizkatitze egin dugu, ez, baina zenbaitetan konturatzen zara askotan eskaintzen direnaren gauza asko eta entitate publikoek ere eskaintzen dizkizutenak askotan orokorrean gazteleraz eskaintzen direla, ez? Eta oso esparru txikiak egoten direla, noizbehinka gero ezta gehiago, ez? Baina bueno, normalizatua dagoena gazterazko eskaintza dela, ez? Eta orokorrean jotzen duzunean horlako eremuetara galdezka edo eskatuz modu batean esaten, eske jendea ez da etortzen, ez? Eta gero gainera guri geu elkartean askotan tokatzen zaigu etortzea erakundeak guregana sustatzeko beraiek antolatu duten zeozer, ea gure esparruetan mugituko dugun horrela pues jendea erakartzeko, ez? Zer faiatzen du hor? Osea, eskaintza egon badago, aukera badago eta kapazitatea badago, potentzialidadea Gasteizen demagun, ez? Kontsumo hori egoteko, baina eskaintza ez da ematen, dago inertzia bat modu batean, hor erresistentzia bat ere egon daiteke zenbait eremutan, iruditzen zait. Baina iruditzen zait baita ze komunikazio arazo bat ere badagoela. Osea, edo ahalduntze arazo bat ere badagoela. Osea, hor badago arazo komplejo bat, osea, niket, batzutan eskatzen duzu, baina batzutan zuri ere eskatzen dizute, ez? Osea, badago hor arazo erreal bat. Eta nik uste dut, hor, Ilonekin ez nago ados, hau aurrentzako eskaintzan ere ematen da. Osea, ez da, orokortua dagoen kontu bada, edo eizieldi familiarrean ere ematen dira, hainbat eta hainbat ekintza gazteleraz, normaltasunez euskaraz eman daitezkeenak, ez? Eta hor, adibide bat da, zinemetan, jartzen dutenean berrian hor zinema euskaraz, ba, joango gara ikustera, Gasteizen ez dute ematen. Zergatik. Osea, bueno, ez dakit, hor hausnartzeko zeo zer badago, ez dakit zer dagoen horratzean, edo, bueno, ze iruditzen zaizuen, edo zer behar dugun, edo nola eman behar dugun kaina hor, ze egurra eman behar dugun pizka. Nik uste dut hor aldagai ezberdinak egon daitezkela. Alde batetik komunikazio moduak aldatu direla, teknologiak hor daude, bai, baina eske kaleak ere, bai. Eta jendea non dago. Ze kaletik zoaz, baina mugiari begira zoaz. Orduan uste dut, hor estrategiak ba, berplantatu beharko ditugu eta asmatu beharko dugu alde batetik komunikazioan. Beste alde batetik iruditzen zait koordinazioan hobetzea ere badagoela. Eskaintza asko bateratzen direla, aiaraldean gertatzen baldin bada, hiri batean imaginatzen dut gehiago oraindik. Ez? Ume gazte edo helduentzako egon daitekeen jarduera sorta
ziurrenik astegunetan edo ordutegitan batera duplikatu egin daitekeela. Ordutegiak ere ez dakit batzutan egokienak izan daitezken edo ez, segun orentzako. Segun zaintza ardurak baldin baituzu zure gain, edo beste edo zein, edo lana, edo dena delakoa. Edo zelan ere, nik uste dut gogoeta izan behar dela, non dago jendea eta zer nahi du jendeak. Galdetu diogu, herriari zelako ekintzak nahi dituen. Baldin badakigu umeak ostirala arratsaldetan plazan egoten direla, zergatik proposatzen dugu liburutegi barruan ekintza bat, eta zergatik ez dugu kalera eramaten espazio irekitara. Ez dakit, ez daukat formularik, eh? Osa, nik altuan pentsatzen dut, eta nire iritzi ala zebotatzen nabil, bai. Baina uste dut askotan toki itxietara gauzak eramateak mugatu edo baldintzatu dezakela jendearen erantzun bat. Zergatik ez ditugu ikastetxeak aliatzen? Adibidez, ez? Zenbat aur, zenbat guraso, zenbat aitona mona joango pasatuko dira eskolako atetik. Eta guk jarraitzen dugu kartelak jartzen edo udalaldizkarian albiste txiki batekin pentsatzen, honekin etxe guztitara iristen da, ja, baina nork irakurtzen du buzoiko aldizkaria oso osorik? Irakurtzen du jende askok, baina gero ez dugu barneratzen informazio hori. Beraz uste dut komunikazioan eta alako transmisiorako erabiltzen ditugun estrategietan hausnartu beharko genukela ez baldin badugu nahi etengabe, pilota botatzen gabiltza, baina ez dakigu nora, ez itzuliko den edo ez. Orduan ondo ari gara pilota bideratzen edo agian beste nolabait egin behar dugu. Nik uste ere aldaketa bat egon dela hori konfinamendua eta gero, argian nabaritu genuen pilo, oza, jendea pues ez etorrela beste, eta uste dut ere, pues hori jendeak nahi duela, hori pues kanpoan egotia, oporretara jutea, pues sinezkoa izan duna, pues orain egitea, ez? Orduan hori pues kanpora orain udan gaudela, ez? Pues kanpoan zabaltzea hori ekimen desberdinak nik uste dela aproposa. Bai. Kontu bat, kultura sortzailea edo euskarazko sorkuntza denok ikustu eta oso dela ez, oso interesgarria ezten detekela jendea eta gazteak eta euskarara erakartzeko klabe horretan, jarrita. Kau, kontua da, hirietan, Gasteizen bertan, zerbait maiteatzeko, zerbait lehenengo ezagutu behar da. Eta zoritxarrez badao jende asko, gazte asko, ez dutena kontaktorik izaten konturrekin, ez? Sare sozialetatik zaila da, TikTok eta bitatik zaila da iztea. Beren etxeetan, zuki patuzu, ez? Miren, zure etxean adibidez, hori nola jaso duzun bezala, Gasteizen badugu adibidez, etorri berrien familiak, zautzen ez dutenak, etorri berriak ez diren askok ere Euskal Unibertsoa neko arrotza dena. Eskolan ere Euskal Unibertsoa modu zabalean ulertuta ez da, nik uste dut, behar bezala eskaintzen eta lantzen. Euskal kurrikuluna kale egin duela neurri batean. Euskara asignatura bera ere bai, ematen den bezala oraindik. Leku askotan oraindik nagusiki forma arauak, arautua eta gramatika eta bar. Orduan geratzen da, jende gazte asko ezagutzen ez dutenak Euskal Unibertsorioak duan. Zer nola egin daiteke, zer egin daiteke sorkuntza hori, lehen guztu dela tresna oso interesgarriaz, kontaktuan jartzeko gazte horiekin. Eskolan izan behar da, eskolatik aparte sortu barko liateke, alegin bereziain barko litzateke beste harrera guneak edo dinamika bereziak hori ere hoien gana hurbiltzeko. Bueno, horretaz, bakite komplejoa dela baina. Jakingo banu, ez dakit zein dan bidea.
hainbeste lan dago egiteko, ez? Ez dakit. Pentsatzen dute, ba, nork bere lekutik egin beharreko gauza bat dela, ez? Da, lehen aipatu duen gakoetakoa transmisioa da, baina ez da akarra, claro. Oso garrantzitsua bai iruditzen zait eskoletara joatea, claro. Eskoletara joatea kanpotik, beste modu bateko ekintza bat proposatzen saielako ikasleei, eta hori ja berritasun bat, eta ez, liburutatik aparte dagoen zerbait, hori izan daiteke bat, eta nik ikusi dut batzuekin, ez denekin, mea, batzuekin konektatzera iritsi naizela, ez? Eta ez, da, ez dute euskaraz egiten, eta ez de euskaldunak, eta ez du importa, zan edut, ez? Eta, baina, karo, pentsatzen dut gero kanpoan ere, bai, kontua da, hau niri oso handi geratzen zait, hezkuntzaren gaia, ni oso handi geratzen zait, eta gero are gehiago dagoen festarekin gaur egun eskoletan, ez? Gasteizen bertan. Ez dakit, ez daukat erantzun bat. Uste dut egiturazko arazo badela, eta nork bere aldetik egin beharreko zerbait dela, ez? Ez dakit. Nik uste biak interesgarriak direla, ez? Eta azkenean, ikasketetan sartzen baldin badozu ekimen bat, ez? Uste dut nolabait behartuta daudela. Orduan egingo dute, baina nolabait behartuta, ez? Bueno, ekimen berezi bat bezalak moduan sartzen baldin badiezu, pues agian eta kanpoan baldin bada eta holan, agian hobeto egingo dute, ez? Baina ere kanpoaldeko ekimenak uste dut interesgarriak direla. Pues nolabait beraien bolondres moduan juten direlako, ez? Eta putxoet, biak sustatu beharko direla, ez? Ez dakit nera bekin taolana saia da, baina bai, uste dut, bai, biak existitu behar direla. Dena dela, etorri berriak esan duzu, baina uste dut, hemen ja bertan gaudenok ere nahikoa lan badugula. Osea, hortik hasita, eh? Osea, ze erabilera argi dago ez dela erabiltzen. Eta ikastoletan berdin, eh? Osea, beraz, nik ez dakit, ze beltz geratu den. Izar jaso hau, pixka bat. Bai, nik esperientzia bereziak ere ezagutu izan ditut. Hau da. Nire ustez, gakoa izan daiteke, gu nahi dugu esperientzia positibo bat izatea, sortzaile bezala. Izan aurrak, nerabe batek, gazte batek, edo heldu batek, edo edadetu batek, zergatik ez du bere bidea hasiko jubilatu berritan. Inoizko denbora gehiena izan dezakenean agian. Ez? Baina, askotan, eta hortik irentzuk edaten zuen, ez? Bai, eskolatik bideratzen baldin badugu izango da zerbait behartua. Pues ja, orduan, ari gara forzatzen, error. Zen ikuste dut, naturalki eta libreki eman behar duzun pauso bat dela, edo garatu behar duzun bide bat dela. Eta hizkuntzaren afera pizkatzo bat ere baztertuta, Orozkon, adibidez gure eskualdean, elkarte batek egin zuen, gauza berritzaileak planteatu, jende horri, egin zuten, baserri batean musika udalekoak. Eta oso ondotera ziren, zerbait berria zen. Eta egin zituzten hiru txandaran detxe batean. Eskaintza berria da. Niri ez eskaini beti, koaz eskaini liburu bat. Irakurri behar duzu, beitu, esan digute irakurri behar dugu orain ez dakize liburu. Guau, zelako mozioa. Izango da oso liburu ona, baina gazte horrek ez du balioan jarriko ez delako bere registroa eta ez du delako berak aukeratu. Eramaten bat momentu duzu, esperientzia bizigarriak, ez da igual berritzaia da, bizia izango zaiona edo, karo, hori da, nire gustez, pues, proba error. Gauza berri bat egin, zelako harrera dauka, funtzionatu du, bai edo ez. Ba, segi bide hori urratzen, edo bide berri bat tanteatu beharko da, eta horrela guztiarekin. Baina Orozkoko ekimen hau gainera abiatu zuten itxuan, eta, bueno, aprobatuko dugu. Ba, konpondu dugu baserri bat, segatik ez du egingo, ba, klaro. Eskolara joan zirenen proposamenarekin herri txiki bat da Orozko. Eta irutzan da egin zituzten. Eta joaten ziren, egia da, familiak ere hor zeudela, eh? Baina umeek zeuduzten beraien dinamikak, helduek beraienak, eta haze pozik, batzu bateria jotzen besteak sokak ikutzen, eta posible da bestelako balioak sustatzea, eta jarduera berriak plazaratzea ere.
Baina, klaro. Adibidez, liburua, ez, kanpoaldean irakurtzeko aukera ematen baldin badiezu, agian irakurriko dute gustarago, ez? Ez dakit. Edo beste ambiente batekin, musikarekin, ez dakit, bai. Baduzue zuek galderaren bat publikoaren zat. Ez, baina ni uste dute, bitu hor badu galdera bat, ala, astu itez egun beste gauzetako bada, eta da gazteak euskaraz egiteko helduek egin behar dugula, hori ere astu itez aigu. Askotan ikusten dugu, zergatik ote da, ba, pentsatu bibider zergatik dan, ez? Astu itez aigu, guk egin behar dugula. Izan ereduen kontua, ez? Bai, ereduen kontua hor da. Bai, ikusten duten arrepikatzen dute, eta horixe. Bai. Makumeren batek ez du nahi galdetu zerbait, gero. Eta horre ere bai batean. Bago ez du mikroa zer ez dela antzatik ez da honetzen. Bueno, galdera baino ez da burutazio bat edo da. Eta, klaro, ba, ni etorri naiz euskara eta sorkuntzaren itzaldi batera, eta uste dut batzutan bi gai hoiek behar bada edo iruditu zait, honetan behintzat gehiegi lotzen direla behar bada hezkuntzarekin. Ze, mai gaineratu nahi nuke edadekook ere sortzen jarraitu aldugula. Eta edadekook ere noski badaukagula zer esana eta zeregina, bai sorkuntzan, bai euskararen kontuetan, noski. Ez bakarrik transmisioagaitik, geure burua lantzeko eta geure esparruetarako. Noski, eske ez dakit, noizbait, nik badakit umeak orain esanak esan eta gutxi dute usteot bera oso oso sujeto politiko importantea egin dira, udal, zer, bueno, guztientzako. Kontua da, umeak, gazteak, hori da, kezka guztia, baina edadekook ere hor gaude. Eta ni desiatzen nago tailer bat egiteko irantzulekurekin. Baina, ez du ematen lekuri dagoenik. Badago egiteko aukera. Zertu, nahi nuke, baina, eta? Zabalik daude, tailerrak adin guztientzarako. Vale, ba, hori da kontua, ez? Bai, zertu, bai, agian programazio. Zertu nahi nuke hori, umea bakarrik ez daudela hor. Noski guk ekin behar diogula horri, eta gainera, ez da git, asko bizitza guztia horretan daramagunak gara, eta badaukagu zerresana eta zeregina geutaz, ez besteen, bai, bestei begira beti. Talik eta gehiago izan, ez, lantzen dugunak eta hitz egiten dugunek, ez, ba, azkenian gehiago izango gara, eta bai, bultzatuko dugu gehiago belaunaldi berriei, ez? Así que, bai, guzti izadoz. Bueno. Eta gizarte osasuntxoago bat gainera izango da. Zenbat eta sortzaile gehiago, hori da, gora hasi dazu kolumpioak, ez? Eta umen parkeak, ez? Zergatik guk ezin dugu hor jolastu. Ja. Badago, ez dakit, zergatik, adin batetik aurrera, ematen du ezin garela txirristatik jetxi. Ni jisten naz, eh? Bai. Bai. Nik ikusten dut niretzan, nire amarekin, eh? Eta uste dut horrek alde jokatzen duela. Bueno, alde batetik, estrategikoak zaretela. Belaunaldi batetik gorakoak estrategikoak dira. Zaintzan daukaten, hartzen duten. ardurea eskertu beharrekoagatik. Eta uste dut gainera, alduntzen zaretela, zorionez, gehiago nire ama orain hasi antzerkia egiten. Eta jubilatu zen duela 5 urte, ez da kasualitatea.
Azuia zure presio guztiak galdu dituzu, eta orduan hasten zara experimentatzen bide hori. Inoiz ez da beranduta denentzako dago tokia. Kontua da, bai, tokia badago, baina moduak, ez baldin badira parte hartzerako, bideak, ekintzak irekitzen eta kolektibo edo komunitate hori ez baldin badago kultura politiken lerroetan idatzita, ba, geratzen da pizkatzo bat azturan edo azkenengo zazpigarren alaba edo zazpigarren amama bezala, ez? Bueno, hau den entzun da irekin edu meloi bat horrela. Eta gauza da, bueno, emakume batek esan du, emakumeak zarete, eta, bueno, ni ere sortzaile izan da, nik beti dudan galdera, edo, eta, bueno, hemen jorratu ditugun gaiei buruz, jakinda kultura nola dagoen, euskara nola dagoen, nire galdera da, ea nola ikusten duzuen zuen burua, emakume izan da, sortzaile izan da, eta euskaraz eginda. Ja, adinetaz aparte, oza, ja, beste gehituko diot beste hori, pues. Ze ona galdera, eh? Ba, eske baldintza asko dira, ez? Bakarrik emakume izan da, ez dut baldintzatuta gaudela, ez? Eta, baina nire kasuan, kalean lan eginda eta holan, pues asko sentitzen dut, ez dakite, juizioak edo, bueno, bai jendeak, nola baita, demostratu behar dozula, gai zarela lan hori egiteko, ez? Adibidez, orain, pues, Gorlizen egonaz hiru astez, eta, bueno, pues, horma nahiko luzea margotzen, eta jendeak, zu bakarrik egin dozu, ez dakiz zer, ez? Eta, ja, beti zalantza hori dago, eta beti horren kontra, ez? Gero, pues ez dakit, euskararen aldetik, pues Gorlizen adibidez oso ongi. Ba, jendea nahiko txoitz egiten du euskaraz, orduan, pues bueno, hori lokaiu bat izan dela esango nuke, ez? Baina bai, lanaren aldetik, bai esango nuke hori, pues emakume izan da beti, pues hori, beti zalantzatan jartzen zaituztela, ez? Edo, bai. Bai, bueno, igual, ez dakit, igual bertso munduan ez horren beste ez dakit zurean, baina nik adibidez askotan bakardadetik, sortzkuntza nahiko bakartia da, edo estena delako, bueno, oso maskulinoa, eta bueno, ba, gero musikaira izan edo ez izan, emakume izate hutsak dakartzan autoepaiketak, kanpoko epaiketak, eta horredanak ba hor daude, dantzan. Gero nik, bueno, uste dut urteekin ikasi dudala pixka bat desberdintzen, eta, bueno, nire buruari balioa ematen, eta bar, baina, bueno, hor daude malmu batzuk dira, eta batzutan agertzen diranak, eta bueno, ba alden moduan hori ikasten dozuna dominatzen, ez? Eta hortik ere ikasten eta indartzen ere bai, ez? Nik badakit baita ere, bueno, ba azterrean dagoen orok badituela ikasketa batzuk erdigunean dagoenak ez dituenak sekula egingo, ez? Eta bueno, ba hori ere importantea da. Uste dut. Ni gehitzeko apartzeko askorik ez daukat, egia da gure jarduna bertzotan edo guk hitza hartzen dugunean hartzen dugu jarrerarekin, gorputzarekin eta bai zelako autoexigentzia jartzen diozun, beti justifikatzen zabiltza gero, bueno, ba, saio ona edo ba, gaur, ba, saioa enez gustora geratu, baina norainoko langa daukagu emakume izateagatik, ez? Eta gure hitza, gure iritziak jendaurrean azaleratzeagatik. Nik uste dut denok ditugula hor ba, bai mamuak eta baita amuak. Nire kasuan, pues, txapelketan erabaki nuen duela bi txapelketa ja ez aurkeztea. Ez ez dudalako nire burua gai ikusten, baizik eta ez daukadalako gogorik eta plazerretik eta nahigualako esperimentatu gehiago. Bertzotan jarraituko dut bai, baina beste plaza, beste formatu eta beste marko batzutan. Nik ez dut nahi lehiatu eta albokak baino puntu gehiago lortzeagatik horretarako entrenatuta, nork aurrera, nork atzera, bidea egiteko mila modu daude, baina egia da emakumeok gehitzen diogula
sorkuntzaren presio eta estres eta kaos eta edertasun guztiari, ba gure generoak markatu dizkigun beste marko edo beste meloi pisutsu batzuk guk aukeratu ez ditugunak. Eta ikasi beharko genukela gure burua onartzen eta balioan jartzen gehiago. Baina, bueno, uste dut, belaunaldi berriek referente gehiago izan dituztela, nik bertzotan apenas neukan, Oian Eperea hariko zen, Andere Iratian da gero-gerora, baina belaunaldi pizka bat artekoak ziren, baina ikusten dut aldaketan handi bat bat horrela. Musikarien artean ere bai ikusten dut, sortzaileetan eta emakume talde gehiago daude, lehen joera hori zela ematen. Eta arte plastikoetan, ez dakit arte derren munduan uste dut emakumeak izan direla, ez? Gehien bat. Akaso? Bai. Akaso horregatik ez direla inezagunak? Baina eskuntzan normalean aritzen diaz, eta bai, zaltasunak izan dituzte historian zehar, bueno, izan ditugu, historian zehar, eta bai, beti hori. Bai. Ez, nik nahi nuen esan bakarrik, behintzate, zorionez azkena urteetan gai hau mai gainera ekarri atera dela, ez? Ez bakarrik generoaren ikuspegia, ez? Eta bueno, gorputzez normatibo guztiena eta zorionez oso presente daukagun zerbait da eta horrek laguntzen digu, ez? Horretaz hitz egiten eta saretzen eta bueno, ba gustot hori dela gure indargune bat, ez? Behintzat zorionez ekarri dela mai gainera eta asko entzuten den zerbait da, galdetzen den zerbait da. Beraz, nik uste dut bai bideo honetik goazela, naiz eta bidea luzea izan, ez? Bideo honetik goazela. Bai, arratzaldeon. Zuek hirurak sortzaileak izateaz gain eragileak ere bazarete. Etortzekoak ziren Oian Abartra eta Edurne Azkarat ere sortzaile izateaz gain eragilea dira. Horrek ze karga ekartzen dizue? Eta nola bizi duzue hori derrigorrez egin beharreko kontu moduan edo bizitzeko eta berazteko beste esparru bat moduan? Esan nahi dut, naturaltasunez hitz egin duzue, baina akaso Toledon edo hizkuntza hegemoniko baten biziko bazinate, sortzaile utza zinatekete eta zuen denbora guztia eta zuen indar guztia eta gogo guztia, zuen zor arlo horretan emango zenukete bestelakoetan aritu behar izan barik. Bai? Baina ez gaude goera normalizatu baten eta sortzen duzue normalizatua ez dagoen eta hegemonikoa ez dan hizkuntza batean. Horrek behartzen zaitxue bestelako zeretan eragiten. Nola bizi duzue hori? Niretzako erabaki bat da. Azkenian, bueno, pues, ere, pues, Kataluniara juten naizenian, katalanera ere saiatzen naz, pues, isladatzen ideiak, ez? Eta uste dut, pues, bueno, bai, aukera bat dala, ez? Osea, erabaki bat niretzako. Bai, nik, hombre, batzuetan ekagarria ere bada. Ba, adibidez, gaur hemen gaude, hausnartzen ari gana honetaz, askotan ez ditugu erantzunak, ez? Eta esaten duzu, nik egin nahi dudana da, abestu, eta kantuak egin, ez? Eta kitxo. Baina autokatu zaigu, eta bueno, eta hemen gaude, ba, gauza galdatu nahi ditugulako, eta bar, eta bar, eta bar. Baina horrek gero egia da, batzundan kargantia da, nekagarria da, eta ez dakit, baina egin barreko da. Ez dago, nik ez dut beste biderik ikusten, horrek ez dukentzen batzuetan indartxogo zaudela, eta igual, ba, zara gai lideratzeko, edo gauza proposatzeko, eta bezatzuetan, atzera poso bat eman bar da, eta nik uste hori esperientziakin basoa zela ikasten, ez? Adibidez, nikoain disko bat grabatzen egon naiz, eta beste gauza asko apartelaga ditut, naiz izan eragile, ezin nuelako. Probatu dut hori, eta hori ez da posible. Nik amentza, nik ez dut funtzionatzen horrela. Behar du separatu, sorkuntza, eta gero ia bina egin badut, bueno, ba, igual hasi naiteke hausnartzen da horrela, baina hori argi lagaditut, delegatu egin ditut, hainbat lan, beste lan batzutara buru belarri jartzeko.
Ez dakit, nik uste dut hori, ba, erabaki bada eta izaeraren parte da eta bestela ba, ez nintzakela hemen egongo. Nik ez berdin bizi dut. Nik adibidez nire buruan nuke eragile bezala identifikatuko eta arrotza egiten zaiten zutea gainera. Egia da, ulertu dut, eragiten duela nire jardunarekin. Baina berdin eragiten du fruta saltzen dian saltzaileak nire bizitzan, bai, egia da hitzartzen duzunean eta mezu bat botatzen duzun heinean komunikatzen ari zarela eta ondorioz eragin bat daukazula, baina ez dut zama bat edo karga bat bezala bizi izan hori inoiz, nahiz eta euskaraz egin, aukera bat bezala baizik. Eta anekdota oso polita gainera gertatu zaizkit, esan egot, nik joan naiz bertzotan ere, ba ez dakit, ba galiziarren jaialdira eta denak, edo Toledo aipatu duzu ez, ba ni Espainian edo beste lurralde batean jaio izan banin, seguro izango nintzatekela, edo jotera, edo antzaria, edo... Eta gainera, esango liakete, ah, beitu, joe, edo ama izaterabaki badu, erabaki duelako edo bestela, ala, eta non itxeko zuen umea, porque claro, gizonezko bati ez diote kuestionatuko hori. Ez diote, alako karga hori bai da karga adibidez. Hori bada karga gehiagarri bat, sortzaile eta herritar eta emakume bezala jartzen zaiguna, ez? Baina hori ze, nik aukera bezala bizi dut eta adibidez gogoratzen dut, ba, Laudion egiten dutenen jaialdia, ba, gaiegoen eletrena eta bertxotan. Karo, horre euskaraz, inork ez, Galizia errak da zorionez, pues, gure herrian ere badu epila bat jatorri eta kultura, eta joan ziren aurkestera, eta, ah, aki ginen los de bertzola pizza, eta kriston grazia egin zian, ja, baina inorka zuen ulertzen eta euskarari toki egin zioten. Eta Laudioko udalak edo zein azoketan ez du jardura hori antolatuko, esan egu toki bat egin diozu beste disziplina bati. Eta oso zaio politatera zen gainera. Baina, osea, horregatik, euskarak ezberdin eta berez izateko modu bat eta mundu bat eman digu, eta nik ez dut oztopo bezala ikusi nahi, baina, klaro, gida nire hortik nahi zela bizin, nire azaletasun bat dela, eta horrek ere eragina daukala, klaro, segun zenbat jokatzen duzun, nire etzako ez da lan bide bat, sormen bide bat da. Bai, baina eragiteko eta eraldatzeko espazio bat da ere bai. Orduan, bai, gauzak sortzen, sortzaia izan gabere, bai. Nik, zera, galdera batek behar nion, bueno, mire negian, baina igual besti jero bai. Bueno, eta zer guztik. Bueno, zergatik euskal musika taldeek eta bakalarik batzutan ere, osea, jartzen dute, azken bola honetan izena inglesez, jende bila batek ez dut, baina, osea, ezken nik, osea, ikusten dut izena eta zango dut, bueno, eta zer tankatatuko dute, no? Baik, zer inglesez edo astereraz edo euskeraz ezin desberdin du. Eta zegatik jartzen dute Basque Culinary Center eta kirola azterketai ere ingelerazko izena. Hori ani aportazio bakarrik. Bueno, nik neuk ingelesez daukaten ere izena artistikoa. Eta egia esan ez dakit zergatik aukeratu nuen. Ez desde luego hoien bideti juteagatik. Eta, bueno, nik uste dut hori dela, ba, kanpokoari, ez? Bueno, kanpokoaren xarma gorrek itxu-itxuan eharrapatze zaitu, eta nahi duzu molatu pila bat. Eta orduan jartzen diozu Urdaibai Bird Center, eta Basque Culinary Center, eta uste duzu, bastakit, bada neoliberala da, politika neoliberal hutsa, osea, etorri ona dirua, bueno, eta zenbait, ez, osea, publiko jakin bati zuzendutakoa. Eta musikan, bueno, ni horrez diot ematen arrumesteko garrantziarik. Ni neuk gehiago baloratzen dut, nahiz eta izena horrelako edolakoa izan, mamia, ez? Eta ze badaude euskerazko izena duten taldeak eta euren artean ez dutenak igual euskaraz hitz egingo edo ez dutenak sortuko euskaraz. Orduan, bueno,
Bueno, hori da nik uste dut, ez, poltsa baten lasoak ze kolore duen, baina, bueno, gero zabaldu beharko duzu eta ia barruan zer daukan ikusi, ez? Bai, gehiago larritzen hau, igual, hori, Basculinary Center, eta edo dena, adibidez, elebitasunak oso urduri jartzen hau. Kafeteria, kafetegia, hemen ikusi da bezala ere, edo, zakit, badaude gauza oso oso, oso evidentea direnak ez dago gona zertan, biderbi jarri, ez, dena. Eta bizi gara biderbi mundu batean hemen, dana da biderbi. Baina horrekin kantu bat egin behar dut, aspalditik daukat pendiente, dena biderbi, osea, horrek adibidez oso orduri jartzen hau. Iruzte zait hori askoz ere toksikoagoa, hori, musika talde batek inglesezko izen bat eukitzea baino. Bueno, ba, inork ez badauka olako beste galdera sakonik edo iruzkin sakonik edo osnarketa sakonik egiteko, hementxe utziko genuke, Jonek ez badit kontrakoa esaten, bideratzailea jartzen du hor, ez da? No? Bideratzailea, Jon Sánchez. Eta bakarrik esan, ba, bueno, gaur eskaini nahi genizuen gogoetarako beste gune bat, beste une bat, espero dugu baliogarri izatea, beraiek behintza gauza asko esan dituzte, ezta? Eskerrik asko Izar, eskerrik asko Miren, eskerrik asko Irantzu, zuek ere hausnarketak eta galdera interesgarriak egin dituzue, eta besterik gabe, datorren ikasturtean edo jarraitu nahi dugula horrelako plazak zuei eskaintzen, Gasteizko Euskaltzaleoi, eta ea denon artean, ba, bestelako, bueno, edo aurrera egiten dugun gure komunitate euskaltzalearekin. Eta ikasturte, bueno, egin ditugun lau saio hauek baloratzeko, ba, bidaliko dira balorazio fitxa edo, bueno, galdetegi bat bidaliko da, bat orokorra, eta bestea saio, zuetako batzuk hartu duzuen lau saioetan parte, beste batzuk gaur bakarrik etorri zarete, beste batzuk hiru aldiz egon zarete, eta bueno, bideratuko da olako galdetegi bat, ba, balorazio bat egiteko, zuen iritzia lasaiago jasotzeko, eta horren arabera datorren urteko kontuak antolatzeko galderak ere egingo zaizkizue, eta bueno, espero dugu zuek erantzutea, parte hartza gurekin batera, beraiek hartu duten bezala, eta bueno, gaur kulturari buruz hitz egin nahi genuen, kultura, kulturguneak eta hori, eta nik uste dut, bueno, ba, azkenean lortu dala, ez? Eskerrik asko zuei, txalo bero bat, eta... Eskerrik asko.